argi itzalak dituen pertsonaia da, Katalina Erausokoa, eta gaur zure laguntza zure xe aztertuko dugu. Bai, pertsona guztia bezala, bai, bere itzalak eta bai, bai, alde honak, alde junak, bueno, hori logikoa da, baina bai, egia da esatako ez zera monja izan, baina ez da monja izan ez ezagutzen dugun, alfedeza bai, ez aurra esnatu zuten, eta bai, bere bizitzan, bai, gauza gehiago egin zuen, ba, bat ez ere ez bakarrik Ameriketan, hemen ere, Amerika hoja baino lehen, ere oso bizitza, ba, erakarra gaitzen zuen, eta oso bizitza sinematografikoa, ze, badak izunez ere, horren inguran egin dira, laberriak, komikiak, eta gutxinez bi pelikular egin dira, así que, bai, bai, ba, bizkat, bai. Esportatu dugun pertsonaletako, pertsonaletik inportantzitako bat, edo bazan, eta... Berriki, Azkuna zentroan ere erakusketa bat izan da, haren gainekoa, ez da, nolabait ere, una voz para Erauso, epilogo para un tiempo trans, izena jarri zioten, eta Kabello eta Karceler izeneko kolektibokoek antolatu zuten, ikusarazi nahi zutelako, ba, segurazki pertsonai trans baten gainean, orain arte dugun, ba, lehenengo irudietako bat izan zela ura, ez? Baina, ipatu behar dugu ere, ba, argiak, larun aldizkarian esaterako ere, ba, orain gai hori xebera hartu duela auzitan, nolabait ere ez baian jarrita, ba, transexualitatearen edo irudiaz ari garenean, ba, hori ote den, ez, landu beharreko irudia, ze lehen esan dugun bezala, bada, emakume batek gizon itxura beharrote duen alakoak egiteko, eta eraberean horrek ere ezin itzalik egingo diola, ba, behin bertara joan, eta bertan egin zituen sarraskiei, ez? Bai, bai. Bueno, ba, ingur hortan bai, beraintzat beharrezko izan zen, hori gizonaren itxuratzea, ba, bueno, bat zere joan zen tokietara ailegatzeko eta bueno, bete zituen gauzak eta egiteko, ez? Baina, bueno, biziteko zen badugu, ba, jaio zanean, ba, oso biz, bait etorkizun arrunt bat bat zeukan aurrean, zera, normala zen bezala, ba, emakumeentzat bi irten bide ziren, batetik eskontzea eta bestetik mojasartzea. Oso txikitatik eramantzuten gainera mojasta? Lau urterekin. Zer, hori, normalean gurasoek erabakita zegoen, nor zen eskondu behar zana, nor zen etxerekin gartzen zan, nor zen guztia. Patua idatzita zegoen, nahiz eta bera askotan patuaren eta destinuaren kontra ere altxatu zen, ez? Arena ere idatzita zegoen. Idatzita zegoen, baina, bezarren batetik ere bazeukan beste, zera bat, ze, gaur egun, zera, monja izate, baizaten dugunean, bat batzen dugun pizkan menbeko tasuna, eta ez dakiz eta itxikeria, eta justu, amazigarren mendean, hau jaio zenean, amazigarren mendean, bere bizitza, nonbait hor munduan zehar zabaldu zuenean, ba, monja izatea zen emakume askorentzat askatasun gune batera sortzeko bidea, ez? Paradoxa ere bada, ezta, ze pentsatzekoa da komentu batean, laurmen artean, botu guztiak eginda, askatasun askorik etzaiola geratzen emakumeari. Baina inongo gizonen itzalpean, eta hori da importantena, zera, etxean egonda, gurasoak, aitak dena biziz, eta gero, ezkontuz gero, bazenarrak. Baina hor, monja bat izan da, beste emakumeekin, nonbait, ez hor benetako erabateko berrintasunean, baina, bueno, nonbait gizonik gabeko esparroa zen, eta horrek ematen ziren aukera, ba, bueno, ba, normalean emakumeek itxita zituzten toki batzuetara ailegatzeko. Hala ere, honetzalde zen nahikoa, eta ikusten da. Ere iesi egin zuen, ez da? Katalinak geroera ere iesi, hainbat tokitatik eta testu ingurutatik egin zuen bezala, lehenengo iesaldia ia, guraxe, momentukoa. Bai, monja izan baino lehen, horregatik monja azteres ezen ezagutzen dugu, baina ez zen inoiz monja izan, berak bai, bat novizia, zera, arko bidean ez egoen, baina, zera, botuak hartu baino lehen, ies egin zuen, eta orduan hartu zuen, ba, bueno, ba, famata bihurtuko zuen da ezea hori ez, ba, gizonaren itxura eta izena eta hartu, hainbat ez izen erabiltzen zituen, ba, ez izan zehar, denak gizonezkoak, batzutan bere abizenekin, bestatuan beste abizenekin, baina, bueno, hortik bil izan. Hor geratzen den zalantza da, ez da, azken zeinean gizon itxura, gizon izena hartzen ote zuen benetan gizon sentitzen zelako, edo ies egiteko modu bat zelako. Ez dago jakiterik, baina egia da, egian biak izan daitezke, amazazpigarren mendengo gizartean argi dago gizon batentzat irten bideak zabalagoak zirean emakun batentzat baino, beraz, hortik ere, badago arrazoi praktiko bat, ez? Ezatako Ameriketara joateko, barko hartu zuenean, gizona izan da, bera burkumete bezala sartu zen, erotatu zen, nintzik batera, eta hor problemarik ez zegoen, hori emakun batek ezin zuen egin, emakun batek beharko zuen, bai, mena eskatu, ez dakit koroari, konsejo honen indiazi, gero senarrari, doaitari, eta bueno, horrek. Baina, gizona izan da, gurumete bezala enrolatu, esan, bueno, nena nengo naz, lan egingo dut,
untzira igo, eta Amerikara llegatzean, untzitik ere ihes egin, eta libre zeunden. Eta bide hori erreza gertatu zitzaion, ze pentsatzen dut, orduan ere Ameriketara alakotara joaten zirenak eta ere izango zirela familioneko seme alabak, ez? Kasu untan ere alazen bera familionekoa, ez? Edo bintzat, nahiko gizartean, maia desientekoa zeukan familie batekoa, baina pobrek edo txiruek izaten zuten alako aukerik? Bai, bai, esan bezala, ba, bueno, a ber, egia da, ba, bueno, errazago zeukatela ala joateko bidea, ba, dirua baldin badako zu errazago zaizula. Baina badago beste bidea, normalean, aberatsek, zera, noblek, eta ara joaten zirenean, biltzen zirenean, ez ziren bakarri joaten. Zera, bazituzten bere-beren, zera, kriaduak, eta, zera, eta normalean, horrela, zera, horrelako lanbide bat aurkita, ba, bueno, ba, bidea hori dut azten dukazioan. Eta Euskaldun askorentzat bidea zan hori untziak. Zer normalian badakizu, untzi asko, Amerikata joan zinen untzi asko, Euskaldunek zeuskaten edo hemen egindakoa ziren, eta marinelak askotan emengoak ziren, eta bueno, kasu askotan marinelak sartzen ziren untzira, eta inork ez zituen kontrolatzen gero, ikusten zirenela ez. Eta badakigu Euskaldun asko Ameriketara joan zirela horrela. Untzitara dugu, marinel bezala, eta Ameriketan, desagertu, eta erregatu ziren. Hori da, ba, momentu, ziruditzen bazaizu, Ameriketarako bidean utziko dugu Katalina, ze bada, liburu bat, Katalina Erausokoa, Aitor Zuberogoitiak idatzi duena, eta arekin izan da beste Aitor bat, gurea, Aitor Zabaleta. Katalina Erauso Pérez de Galarraga Donostian jaiozen 1582an, duela 430 urte. Armadako kapitain baten alaba, laburterekin komentuan sartu zuten. Nerabezela ihes egin eta geroztik gizon jantzita ibilitzen alde batetik bestera, Europan eta Amerikan, makina bat liskar eta aventuratan sartuta. Aitor Zuberogoitia, idazlea eta Mondragon Unibertsitateko irakaslea, ondo ezagutzen duzu, Katalina Erauso, zer esango zenduke, zer azpimarratuko zenduke? Ba, nik esango nuke, Katalina Erauso dela Euskal Herriko historian daukagun pertsonaiarik harrigarrienetako bat. Katalina Erausoren izaera gogorra, borrokalaria, liskartzua azpimarratzen du Aitor Zuberogoitiak. 18 urterekin Amerikara joan zen gizon baten gizara, eta bertan merkatari eta militar aritu zen. Espainiako gortearen inguruan beti ere. Ameriketako herrialde gehienak zeharkatu zituen, eta hainbat bueno, soldadu ibili zen, hainbat lanbidetan ibili zen, eta hainbat episodio harrigarriren protagonista izan zen. Amerikako kolonizazioan parte hartze zuzena izan zuen Katalina Erausok. Alferez izatera heldu zen Espainiako armadan. Europara bueltan, heroi bezala hartu zuten. Felipe IV Espainiako erregeak pentsioa eman zion. Eta aita santuak baimena eman zion gizon modura bizitzeko. Aita santuak berak, ez da erozer. Eta behin baimen hori jasota eta gizonezko modura bizitzeko eskubidea jasota, ba, bere azkenengo, bizitzaren azkenengo erena, azken 20 urteak, Mexikon egiten ditu eta hor ja liskarrik ez dago, hor ja bareantzean bizi da. Nortasun hori, gizonezkoaren nortasuna, aitortzen diotenean ematen du bere buruarekiko bakeak egiten dituela. 48 urterekin hil zen Mexikon. Kalea eta eskultura ditu jaioterrian, Donostian. Katalina Erauso Pérez de Galarraga. Euskal Herriak eman duen pertsonaia bitxienetakoa.